Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur ostirala da, urriak 25 ja asteburua gertu daukago, baina gu momentuz eta gaurko egunerako 3 elkarrizketa programatuta dauzkago. Izan ere, gaurko egunerako Juan Carlos López Mugarza etorriko da H elkartetik, biharko egunean antolatu duten poesia tailerrari buruz hitz egitera. Bestetik, Gara González etorriko da ere, pobreziaren kontrako sareako kide den eta elkartean sarea markatu antolatu diren ekitaldi eta balantze pixkat egitera etorri da. Eta azkenik, Irati Goienetxea etorriko da gurekin, bakean eta bizikidetzaren aldeko eskoli buruz hitz egitera. Baina gu momentuz eta beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak ezagutuko ditugu oraingo honetan. Alde batetik, 1881ko urriaren 25ean Malagan, Pablo Ruiz Picasso margolari eta eskultorea, 20. mendeko artista esangurratsuenetarikoa eta kubismoaren sortzailetakoa jaio egin zen. Eta azkenik, 1920. urtean Irlandan Terence McSweeney idazle politikari eta abertzalea hil egin zen 74 egun gose greban egon ondoren. Goazen orain asteburuko agenda errepasatzera. Gaur, Ramper antzerkia egongo da Antsoaingo antzokian arratsaldeko 9etan 6 euro terdiko sarrerarekin. Bestalde, gaur ere, Subsuelon, 10etan, Superazit taldeak Panda Power diska aurkeztuko du, sarrera librearekin. Eta bihar gauza bera egingo dute Tafallan Arkakusoen plazan arratsaldeko 8etan. Es un fraude bien montado, bien pensado. Es el hombre y su debilidad. La manzana tiene que probar. No jugamos todos, unos pocos son. Te lo enseñan, ahora lo deseas. Sus manzanas vas a necesitar. No hay felicidad, no, sin libertad. Lesfen kultur jardunaldi lesbofeministak ospatzen ari dira Kondestablen igandera arte. Ordutegia kontsultatu daiteke eta sarrera librea da. Bukatzeko larunbat eta igandean Nafarroako mus txapelketako finala jokatuko da Handia hotelean. Ordua kontsultatu daiteke eta sarrera librea da. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertzera. Diario de Navarra egunkariaren azararekin hasita, Belate eta Almandozeko tunelak 2025erako zabalduko direla azaldu du egunkariak bere titular nagusian. Goiko partean Roberto Torres jokalariari buruzko artikulua aurkezten du komunikabideak. Gainera, osasuna auzia dela eta 100 lekuko baino gehiagok deklaratuko dutela zehaztu du ere. Bestalde, Unai Jauregik 9 urte ondoren izarra utzi duela nabarmendu du komunikabideak. Argazki nagusian, Franco erorien eranetik atera dutelaren irudia ageri da. Beherago, ogasun kontseilariak PFZ-aren tarifaren deflaktazioa iragarri duela azpimarratu du ere egunkariak. Bestetik, Espainiar Onkologia Elkarteak iruindar bat bekatu egin duela azalarazi du. Azkenik, Arkaitz
Aurrari buruzko erreportajearen aurrerapena dakar ere portada nagusiak. Diario de Noticiasen azalarekin jarraituko dugu, Frankoren exhumazioaren irudi nagusi batekin nabarmendu du egunkariak bere portada. Aktoa omenaldi ultra batean derbatu egin duela eta munduari telebistaz eskeniz egin zaiola salatu du egunkariak. Portada osoa exhumazioari eskaini dio Noticiasek, atzoko eguneko momentu eta pertsonaia ezagunei buruz hitz eginez. Gara egunkariaren portadarekin orain, diktadorearen exhumazioak goraipamen frankista eragin duela azpimarratu egunkariak bere titular nagusian, exhumazioaren irudi batekin batera gaineratuz. Bestalde, estatutuaren 40. urteurrenari buruzko analisia aurkeztu du Garak bere azalean ere. Beherago, emakumezko futbolarien grebari buruzko erreportajea ere aurreratu du. Ane Urkiriren komentarioa nabarmendu du berago egunkariak ere. Eta bestetik, Euskal Herrian langabezia tasa 8,8an igo egin dela zehaztu du komunikabideak. Azkenik, Kataluniako protesten inguruko kronikaren aurrerapena ipini du egunkariak bere azal nagusian. Berria egunkariaren azalarekin jarraituz, Franco erorien aranetik ateratzen ari diren argazki nagusi batekin ireki du portada berriak. Francorekin ohore tituluarekin batera. Eskuinaldean berriz, Roger Torrent Kataluniako parlamentuko presidentearen irudia ageri da, honi egindako elkarrizketaren esaldi esanguratsu batekin. Gehiengoak indartzea garrantzitsuago dela nabarmendu du parlamentariak. Berago, Doberren aurkitutako 39 gorpuak txinatarrak zirela konfirmatu du egunkariak. Bestalde, Bilbo Zaharrean gizon bat tiro hil dutela eta aita-seme bat atxilotu dituztela azpimarratu du berriak. Bestetik, Guggenheimek Kunsthaleko 130 obra erakutsiko dituela plazaratu du ere. Eta azkenik, zaparrada abalantxa dantza ikuskizunari buruzko erreportaia aurkeztu du egunkariak. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu, Belaten 2025 barkatu baino lehen bi tunel berri egingo direla nabarmendu du komunikabideak bere titular nagusian. Bestalde, Saizek gobernuarekin adostu gabe, PFS-aren deflaktazioa iragarri duela plazaratu du medioak. Eta azkenik, Irati Majuelok eta Alasne Untxalok 2019ko bertsokabi sariketa irabazi dutela azpimarratu du Irratiak bere webgunean. Az gaitezen Zizurko albisteekin. Santu guztien eguna dela eta hilerria zabalik izanen da urriaren 28tik azaroaren 3 arte 9:00 6:00. Bestalde, kultura agendara pasaz, gaur Zizur Nagusiko musika bandak kontzertua eskainiko du 8etan kulturetxean 2 euroko sarrerarekin. Horretaz gain, igandean, Kievko Glier abesbatza ikusteko aukera izanen da goizeko 12:30 4 euroko sarrera ordainduta. Ahots talde hau Galina Gorbatenkok zuzendurik Kievko Glier Musika Institutuko emakumezkoen abesbatzan sarturik dago. Zuzendari ospetsu horrek 1985an sortua. Ospe handiko jaialdi eta arte ekitaldietan aritzen da maiz Ukranian, eta herrialdeko konpositore ospetsuenekin ere lankidetzan. Halaber, nazioarteko jaialdi eta lehiaketa unitzetan parte hartu du. Bulgarian, Alemanian, Hungarian, Frantzian, Islandian, Polonian, Espainian, Portugalen, Holandan eta bar. Bukatzeko, datorren urriaren 31an, Ados Antzerki konpainiak Dublineses obra antzeztuko du arratsaldeko 8 kulturetxean. Dublineses lana James Joycen kontakizun simple baina sakona da, bai bizitzaren iragankortasunaz, bai gazte garaiko maitasun galduaz, eta oroimin eta iruzurrak zikindutako bizitza batzuez adiltzen dena. Ados Teatroak beraz lan klasiko unibertsal horren egokitzapen bat antzeztuko du, Garbi Losadak eta Jose Antonio Vitoriak ondutakoa. Hildakoak ez baitira hilik daudenak soilik, baizik eta era berean pasioz bizitzen jakin ez dutenak eta jolas eta limurtze kontuetan galdu direnak. Sarrerak 8 euroren truke eskura daitezke. Atarrabiara pasako gara orain. Euskara ikasteagatiko diru-laguntza deialdia zabalik da azaroaren 8 arte. Eskaerak herritarrak hartzeko bulegoan egin behar dira. Bestalde, larunbat honetan udazkeneko auzolana egingo da. Atarrabia herri jasangarriago eta deitsuago bat bilakatzeko asmoz.
Goizeko 9:00 bilduko dira parte hartzaileak izen emateko eta beharrezko materialak jasotzeko. Hala nola eskularruak eta poltsak. Ondoren, Ultzama ibaia eta Ezkama mendia txukuntzeko auzolanari ekingo diote. 11:30 otordua egingo dute eta jarraian animalientzat abiakutsak jartzeari eta jasotako materialekin horma irudiak eta eskulturak sortzeari ekingo diote. Horretaz gain, astelehen arratsaldean 2007 urtean jaiotako familientzat gazteguneko ate irekiaren jardunaldiak egingo dira. Hauetan, gazteguneak eskaintzen dituen instalazioen eta zerbitzuen, eta halaber gazteria arlotik eskaintzen diren aktibitateen berri emanen da. Kultura agendari dagokionez, gaur arratsaldeko 7:30 La Casa de la Fuerza antzerkia eskainiko du Kilimak Antzerki Konpainiak kulturetxean. Antzerkian, maiteminez sufritu duten 3 emakumeren istorioa eta bakoitzak horri aurre egiteko dituen moduak kontatzen dira. Sarrerek 4 euro balio dute interneten eta 5 lehiatilan. Igandean, Moko Zorrotza euskarazko antzerki emanaldia egongo da arratsaldeko 7:30. Bizitza, ulertu eta aurrera egiteko 2 modu ezberdin azaltzen dira obran, guztiz kontrajarriak. Eta hala ere, protagonistek elkar maite dute. Institutuan ikaskide izan ziren eta gaur egun, 30 urtetako krisia maigabean murgilduta, ustekabean egin dute topo. Gau batez, garaiaietako gogorapen eta ametsak gaurkotuko dituzte. Bereziki, bete ezin izan zirenak. Komedia freskoa, erritmo bizikoa, umorea eta oroimena egokiro erabiltzen dituena. Historioa egiazko amodioaz eta huraxe lortzeko moduaz mintzo da. Sarrerek 4 euroko prezioa dute interneten eta 5 eurokoa lehiatilan. Bukatzeko, urriaren 31an euskarazko ipuin kontalaria egongo da 4 urtetik gorako haurrentzat. Virginia Albirak Japoniara ipuina kontatuko du arratsaldeko 6etan kulturetxean sarrera librearekin. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Atzo, herriko tabernan ospatu zen bertsokabi sariketako finalean Irati, Majuelok eta Alazne Untxalok irabazi zuten. Iruña hiria nazioarteko poesia sarian berriz, Aitor Frankos gaztelaniazko modalitatean eta Mikel Arruabarrena euskarazkoan izan ziren saridunak. Bestalde, gaur ospatzen da Nupeko udazkeneko karpa. Goizeko 9:00 zabaldu ditu ateak Amaia Kirol elkarteko karpak, eguna mus txapelketarekin hasi dutenentzat. Egun osoko programazioa dago antolatuta, biharko goizeko 6 arte festa eskaintzeko asmoz. Gradu ezberdinek prestatu dituzten 19 inguruan lehiaketak, karaokea, kontzertuak eta DJak izanen dira. Honekin erlazionatuta, udalak garbiketa zerbitzuak indartuko dituela jakinarazi du, baita pertsona voluntarioek osatutako 3 talderen laguntza izango dutela. Gainera, aurtengo zaborrontziek zaborra banatzeko aukera eskainiko dute. Horretaz gain, gaur arratsaldean Louvre Museoko editorea den Fabrice Doaur kondestablen egongo da arratsaldeko 7:00 Louvreko museoa eta komikia konferentzia eskaintzen. Hemengo antzerkia zikloaren barne, gaur eta igandean 2 obra eskainiko dira. Lehenengoa Sanduzelaiko Zibiboxean izanen da eta igandekoa Mendillorrin, biak arratsaldeko 8:00 eta sarrera librearekin. Antzerki ziklo honek azaroaren 13 arte jarraituko du. Larunbatean, gainera, Mendillorriko Zibiboxean Tomas eta Musi espioi bihurtuko dira ikastolako irakaslea salbatzeko, espien eguna antzezlana taularatzeko eginen diren 2 emanaldietan. Aurrendako euskarazko antzerki programazioaren barruan sartzen da obra hau. 4 urtetik gorako aurrei zuzenduta dago eta 2 saiotan antzeztuko da, 12etan eta arratsaldeko 6etan. Sarrerak 3 euron daude salgai, Zibiboxetan eta Iruñako udalaren webguneetan. Bukatzeko, Iruñako 3 merkatuek ostalaritza eskolako ikasleek egindako pintxo eta ardo degustazioa eskainiko dute larunbatean. Menudos Corazones erakundea laguntzeko asmoz. Merkatuan kontsumitzen duten pertsonek euro bat ordaindu beharko dute degustazioagatik, eta erosketarik egiten ez dutenek 2 euro.
Goizaldean eta goizean goizerua lainotsu egon arren eguna aurrera egin ala zerua oskarbi geratuz joan da. Hego mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maximoak nabarmen igoko dira. Larunbata goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zerua laino gutikin edo oskarbi egongo da. Hegoaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogor batzukin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak nahiko igoko dira. Igandea ildo beretik hasiko dugu eguna, egun senti argia izango dugu eta lainoa sortuko da zenbait txokotan. Goizean zerua oskarbi egongo da eta eguerditik aurrera erdi mailako lainoak eta goi lainoak sartuko diren arren ez dute garrantzizko ondoriorik ekarriko eta ateri eutsiko dio. Hego ukituko haize ahula ibiliko da eta kostaldean brisa altxatuko da arratsaldean. Eguneko temperaturak pixka bat egingo du behera, baina leku askotan 20 gradutik igoko da. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuei paso emanen diegu. Lehen esan bezala, alde batetik Juan Carlos López Mugarza daukagu, bestetik Gara González eta azkenik Irati Goienetxea. Arratsalde on guztioi, gaurko gonbidatua Juan Carlos López Mugarza da, Atxalkarteko kidea da, eta elkarte honek antolatuko duen poesia tailer bati buruz hitz egitera etorri da. Arratsalde on, Juan Carlos. Bai, arratsalde on. Zer moduz? Ongi, eta zuek? Ongi, plazer bat da zurekin izketatzea. Lehenik eta behin ebeduzu hasiko gara pixkate zure elkarteari buruz hitz egiten, jendeak ere ezagutzeko. Kontiguzu pixka bat ere elkarteari buruz, zertan datzan elkarte hau? Bueno, iparraldeko, Euskal Herriko elkartea da, baina nolabait iparraldean daukagu kokatua nolabait gure bilgunea edo. Berez, iparraldeko olerkari batek sortu zuen, bera da nolabait elkartearen sortzailea eta arima, deitzen da Agustin Zamora, hemen Iruñan Nafarroan nahiko ezaguna, askotan etorri delako, eta hemen ere tailerrak eta bilketak edo bilkurak egin ditugulako. Baina berak sortu zuen Senpere izeneko herrian, Senpere nibelen sortu zuenan, baina gero hedatu egin du Euskal Herri osora. Eta elkartea gehien bat literarioa da, poesiaren inguruan aritzen da. Baina ez da soilik elkarte literario bat, adibidez baldin badago baten bat eman dezagun marrazten duena edo margolari dena edo eskulturak egiten dituena. Nolabait artearen inguruan aritzen baldin bazara elkartekoa izan zaitezke. Eta kontua da normalean lotzen ditugula irudiak eta hitzak. Beti poesiak izaten du lehentasuna neurri batean. Orduan, baina narratzaileak ere egon daitezke edo denetarik. Baina bai egia da, gehien bat literatur taldea dela eta literaturaren barruan poesiari ematen diogula garrantzia. Baina egon dira ekitaldi batzuk, adibidez Álvaro Mundiñanorena, Etxarriaren azko margolari batena, erakusketak egin dira, bereak,
eta argazki tailerrak ere bai, eta denak egiten dira Senpereko Larraldea baserrian. Hor badugu elkargunea, bertso elkarteak, iparraldeko bertso elkarteak erean badu egoitza, eta beste talde batzuk, euskaltzaleak ere badirenak. Orduan hor sortu zen gure taldea duela 20 urte baino gehiago. Zeia atera dira, aurtengo izango da 21. Aldizkaria edo 22. Egiten dena olerkiaren inguruan. Eta orduan urtez urte ateratzen da aldizkari baino gehiago liburu bat dena, eta hor batzen dira jendeak bidaltzen dituen olerkiak. Eta edozeinek bidal dezake. Eta ez soilik jende ja nolabait esateko konsagratua edo ezaguna dena, edo mainstreametan ezaguna dena, zean Itxaro Bordak idazten du, edo Miren Agur Meabek, idatzi du edo idazten zuen Arzek, adibidez, desagertu zaiguna, joan zaiguna, Joan Mari Irigoyenek idazten du, orduan jende oso ezaguna idazten du, eta gero ni bezalako batzuk. Ez ezaguna garenak, baina zaletasuna daukagunak. Eta gero edozeinek, orain ikusten ari gaituenen batek idatzi nahi baldin badu, bere olerkia agertuko da. Oraindik behintzat ez dugu mugarik kopuruan. Ja nahiko lodikotea da liburua, jasoko bagina 1000 olerki, igual egin beharko genuke zerbait. Baina orduan hori izan da gutxi gora bera elkarte honen filosofia. Poesiari garrantzia ematea, edozeini aukera ematea idazteko, eta ez izatea soilik beste batzuetan gertatzen den bezala, aldizkari bat mugatua ezagunak direnentzat edo halako aspirazioak dituen batzuentzat eginak. Ez jende guztiarentzat, eta aurrek berek ere idazten dute, Berrezarko aurrek ere idatzi dute, zenbaitetan. Ikastoletakoak, hori Sehaskakoak, han aritu dira. Orduan denetarik sartzen da gure aldizkari horretan. Azkenean familia handi bat osatzen duzute guztien artean. Bai, oso gauza bitxia da, ze normalean elkartetan bilatzen da ber norden zuzendaria, norden edo lehendakaria, norden idazkaria, karnetak behar ditugu, eta gurean demokratikoa da neurri batean, ze gure jefea da Agustin, beti izango da bera nolabait alma materra, berak sortu zuen, gizon ja erretret hartuta, jubilatua dago, eta han iparraldean oso maitatua, duela gutxi izendatu dute Euskaltzain ohorezkoa. Orduan, literaturaren alde asko egindako gizona da. Eta, bera da, era naturalean, gure eredua, guk ispilu horretan begiratzen gara. Eta bere filosofia geure ganatu dugu. Baina, gero, esan edut gauzak egiteko unean, denok gara berdinak. Noski. Zehatz mehatz, larunbat honetarako adibidez, poesia telebratu duzute Iruñean. Zertan datza poesia telera hau? Bai, bilduko gara poesia sortzeko. Askotan, tailerretan, literatur tailerretan edo literatura mintzagai daukagunean, edo entzuten dugunean zerbait badagoela, normalean izaten da, olerkari edo idazle famatu baten, edo azken liburu atera duen baten liburua irakurtzea, poemak irakurtzea, eta horiek komentatzea eta ikustea zer iruditzen zaigun, zaigun iruditzen, hori normalean izaten da tailer bat. Gurea ez da holakoa, gurea da sortzeko. Ez gara biltzen besteen olerkiak irakurtzeko, baizik eta gure olerkiak partekatzeko. Eta sortzen ditugu, egun berean sortzen ditugu gure olerkiak. Egiten dugu ibialditxo bat, egoten gara igual pote batzuk hartzen, segun non gauden, edo egon gaitezke
baserrian, edo on gaitezke eguraldi hona egiten baldin badu ibaian, eta gero biltzen gara, igual bazkaldu baino lehenago edo meriendaren orduan, idazteko. Idazten dugu egun horretan bizitutakoa. Eta olerki horiek guztiak gero partekatzen ditugu. Kontatzen ditugu, biltzen gara eta ikusten dugu zer egin dugu. Eta tailerrak gidatu duenak jasotzen ditu. Edo nahi baldin baduzu hurrengo egunean bidali, hobetzeko edo ezarela gustora gelditu egindakoarekin, irakurri duzu, baina gero igual hobetu nahi duzu, orduan hurrengo egunean edo bizpahiru egunetan egon zaitezke hori ontzen, eta gero bidaltzen diozu tailerra gidatu duenari. Eta olerki horiek agertuko dira hurrengo urteko Hatxaren poesiaren tailerrean edo liburuan. Orduan denak jasotzen dira. Eta orduan, Iruñean geldituko zarete, edo elkartuko zarete parte hartuko duzutenak, eta Iruñe herrian zehar egongo zarete poesia idazten, bote batzuk hartzen, eta gero bazkaria egingo dute seguraski, ezta? Bai. Egun osoko ekitaldia zen hasiera batean, hori antolatua dago duela urte batetik eman dezagun. Eta zer gertatu da, beti egunerokotasunak agintzen duela. Eta hain zuzen ere, 26an badago Altsasukoen alde manifestazioa. Eta hori ezin genuen jakin duela urte bat, hori sententzia hori agertuko zela egun hauetan, eta berretsi dutela, egon behar dutela kartzelan, eta hola orduan. Arratsaldeko egitaraua aldatu dugu. Zelen 5etan ere bazegoen beste ekitaldi bat, joan behar ginen Madalenako zubira, han olerkiak irakurtzera taula. Eta hori kendu dugu. Orduan, ekitaldia, biharko ekitaldia izango da, goizean, goiz partean, bilaldi bat Iruñean zehar, Medialuna parkeraino, bilduko gara Gaztelu plazan, kioskoan, biharko eguna manifestazioa eta hola dagoenez, igual pentsatuko dute elkarretaratze ilegal bat badela, da guztiz poetikoa. Eta horren, bilduko gara, deialdia da, kioskoan biltzea, eta handik joango gara segurazki edo kafetxo bat hartzera, edo zerbait hartzera Iruñeko kaletan zehar, hori non egongo garen zehazki ez dugu pentsatu oraindik ere, baina kontua da bide hartzea Medialuna parkeraino. Orduan, ibiliko gara estafeta kaletik, suposatzen dut, Gaztelu plazatik estafetara, ez dakit nondik sartu, espoziminatik edo ia zuzenean Bajada Javierretik hartu estafeta, baina beti Medialuna aldera. Pasako gara Zezen plazatik, eta hartuko dugu Eskolapioen alde horretatik, Medialuna parkea, zeraraino, Sarasateren oroitarriaren aldera, monumentuaren aldera. Eta hor leku polita da, egoteko pixka bat ikusten hor badaude urmael batzuk, eta nola beste kanpotik datozen entzat, gauza polita da, guretzat ere baina askotan, hor daukagunez, ez diogu kasu handirik egiten. Eta orduan, baina nik uste dut leku ederra dela, ikusten da gainera Iruñe herriaren zati handi bat, Txantrea, Burlata, hainbat Atzarrabia, hainbat hemen goare Berriozar, Artika, eta orduan ikuste dut haientzat ere, badela leku polit bat, Iruña eta Argaldeko paisaia edo gozatzeko, ezagutzeko. Eta gero ja handik berriro bueltatzen gara Gaztelu plazara eta bilduko gara Hemingway txokoan, Kafe Iruñan. Eta hori izango da 12 aldean, 12 aldean. Bidea, ibilaldia, 2 ordukoa izan diteke. Baina lasai, hori disfrutatuz eta. Eta gero, 12 aldean, sartuko gara Hemingway txokoan, Kafe Iruñan utzi digute lekua, oso jatorrak dira, beti ez dute
digute kobratzen, beti literaturarako badaude egiten dut hemen publizitate pixka bat, baina bai, egia da. Eta orduan, Hemingway txokoan egongo gara bizi duguna edo adierazten olerkien bitartez. Hori idatzi ondoren, badugu bazkaria. Bazkarian egongo gara 15 bat lagun, ja izena eman behar zen aldez aurretik, hau pena da, ze oso berandu egin dugu, baina erreserbatu behar zen lekua, eta orduan hori da gutxi gora bera aipatu dugun, 15 lagunentzat, eta izena gutxi gora bera eginak dute. Baina baten batek nahiko balu, oraindik igual baten batek kale egiten badu, egon liteke posture bat. Baina, bueno, kontua da, zerbait jatea, ordu beteko tartean, beste batzuk egan daitezke hori bokadilloren bat edo hartzera, eta gero berriro, bueltatuko ginateke Hemingwayren txokora olerkiak irakurtzera. Bazkal aurreko tarte horretan idatzi duguna partekatzera. Eta pasatuko ditugu denak nik eramango dudan kuaderno batera. Horri deitu izan diogu Iruñeko Atxa elkartearen kailerra, poesia kailerra. Eta orduan hor idatziko ditugu, goizean presatu ditugun olerki guztia jasotzeko lehenengo zirriborroa. Zer gero, esan dizudan bezala, nahi izan ezkero, dituzu bizpahiru egun hori hobetzeko, lantzeko, ederresteko, nahi duzun bezala. Baina hori da programa, ze hori egin ondoren, bukaera emango diogu egunari, eta orduan nahi duenak, ardezala iparralderako bidea, beste batek ez badu sari banaketa batean egoteko beharra, eta besteok nahi baldin badugu, badugu aukera bostetan edo egoteko manifestazioan. Osongi, azkenean egun potentea daukazute, hainbat gauzekin eta manifestazioa hor dago, ere. Hala ere, kuadriatxo handi bat bildu zaretela uste dut esango zenuk, azkenean, ez da? Bai bazkarirako, bai egunerako. Bai, Iruñeko saiorako jende askok eman du izena. Asko esan nahi dugunean, esan nahi dugu, hori, guretzat 10-15 lagun biltzea asko da. Ze tailerretan normalean izaten dira 6-7, ze tailerrak hilabetero egiten ditugu. Eta jendeak ez du aukerarik hilabetero Euskal Herriko txoko batera mugitzeko, batzuk beti agertzen dira guztietan. Baina normalean jendea hurbiltzen da, hurbilen daukan tailerrera. Eta orduan, hau, printzipioz, nik uste dut jende asko etorriko dela, eta orduan gutxienez bazkarirako gaude 15 bat, eta jende gehiago biltzen bagara emango dugu manifestazio bat, Iruñan zehar. Baina pozik gaude alde horretatik. Eta Juan Carlos, pixkate elkarrizketari amaiera emateagatik, jadara matzagu pixkate denboratxo bat izketan. Hurrengo hilabeteetarako beste tailer edo ekitaldiren bat daukazute ere programatuta, beste udalerrietan egingo direnak, adibidez? Bai. Don Iban Eloitzunen egingo dugu hurrengoa. Uste dut azaroaren 20an izango dela ona. Hilabetearen bukaerako azken larun batean. Eta gidaria izango da Xabier Zubelet. Baina hori, abendukoa ez dakite oraindik finkatua dagoen, baina aurrekoetan egon dira. Itxaro Bordak gidatu zuen bat Senperen. Gero badago neska bat, iruñarra dena, baina Urdazubin bizi dena. Andueza abizena daukana. Eta horrek ere gidatu zuen beste bat zerean, Zugarramurdin, uste dut. Gainera bera oso artista ona da, egin du erakusketa bat Zugarramurdiko Sorginen museoan, eta oso ongi dago.
Gero beste ekitaldi bat egin da Baiona aldean, gehien bat ekitaldiak gehienak iparraldean egin dira. Nafarroa garaian Zugarramurdin eta Iruñan, eta Gipuzkoan Irunen, eta ez dakit Errenterian edo alde hortan. Oso bitxia da, ze Gipuzkoa beti izaten da, nolabait Euskal Herriko erdigunea, Gipuzko zentrismo dagoela, baina kasu honetan Hatxa elkartearen kasuan fokoa dago iparraldean, eta orduan Gipuzkoako alde bat hartzen du, baina soilik nolabait denbora batean Nafarroa barruan zegoena. Irunen, Errenterian alde hortan Bidasoako herriak dira, eta Nafarrera erabili da. Horren oso bitxia da. Eta aldizkarian edo gure liburuan bizkaitarrak eta arabarrak eta olakoak ere idazten duten arren, gero ekitaldietan gehien bat ematen du ardatz horretan kokatzen dela, ez? Ipar-hegoko hortan, orduan iparraldea eta Nafarroa eta Gipuzkoako zati hori, ezta? Nolabait Nafarrena edo omen dena. Bai. Beno, Juan Carlos, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu biharko eguna interesgarri izatea, eguraldiak ere laguntzea, eta hurrengo dizietarako ere espero dugu jendea animatzea. Bai, mila esker, nik uste dut hori, badela ongi pasatzeko beste modu bat, ze jendeak uste du poesia aspergarria dela, eta askotan ez dugula ezagutzen. Baina gero lagunak egiten dituzu, saiatzen zara hobetzen, gauza batzuk entzuten diozu bati, ze ideia polita, ordan animatzeko modukoa da. Mila esker, Juan Carlos. Bai, zuei. Esan bezala, Gara González etorri da pobreziaren aurkako saretik. Kaixo arratsaldeon. Kaixo arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ondo, bai, eskerrik asko inbitatzeagatik berriro ere. Zuei etortzeagatik. Bai. Eta bueno, hilabete hontan ari zarete egiten pobreziaren aurkako hilabetea, ez? Ekimen desberdinekin. Bai, hoize, 17an da estatu mailan, bueno, estatu mailan da pobreziaren aurkako eguna, eta horren inguruan egin nahi izan nahi dugu hilabete osoa espatu, ez? Egin genuen ja pasa den urtean eta duela 2 uste dut baita, eta orduan hilabete osoan zehar izan ditugu aktibitate ezberdinak. Izan ditugu eta izango ditugu, oraindik ez dela bukatu hilabetea. Eta ze helburu dute egiten dituzun ekintza hauek? Bai, azkenean gure helburu orokorra da hori, sentsibilitzatzea pertsona guztiak edo soziedadea, baina baita profesionalak izatea, zenbat esperientzia edo zenbat gune hitz egiteko egiten ditugun lanari buruz, egiten dugun lanaren inguruan. Aurten zehazki izango ditugu 3 aktibitate orokorrak, alde batetik izan dugu lehen zine forum bat, urriaren lehenengo 2 asteetan. Gero izan genuen ponentzia edo goiz oso batean zehar jornada bat. Jornada horretan tratatu genuen enfermedad mental edo gauza hori. Azkenean zen baita urrian izan zen enfermedad mentalaren eguna. Eta aprobetxatu egoera hori, hori izan zen gaia, ez? Eta gero izango dugu hurrengo astean, ekonomia berrien inguruko jornada edo beste mikrotxarla batzuk. Eta hori aktibitate ezberdinak egiten ditugu, eta ideia da pertsona guztiei ailegatzea eta kontatzea zein den egoera, bizitzen dugun egoera. Eta zein da egoera hau? Kontatu dezakezu horrela? Oraindik hori, hurrengo hilabetean aterako ditugu datu zehatzak, izango dugu informe bat eta aterako ditugu datu zehatzagoak, baina, esan dezakegu, Nafarroan 86.500 pertsona inguru daude pobrezia egoeran, edo pobrezia larrian. Pertsona nahikoa, gainera gora egin du, uste dugu, ez dugu oraindik analizatu guztiz datuak,
baina gora egin du pasaden urtearekin konparatuz, beraz egoera nahiko larrian gaude. Larritasun gehien dituzten arloak izan daitezke etxe bat lortzea edo etxe duin eta seguru bat izatea, eta alderdi ekonomikoa ez izatea hilabetera bukaera ailegatzeko, ez? Eta zergatik uste duzu pobreziak gora egin duela azken urte hauetan? Hori ez ditugu datuak oraindik analizatu ondo, baina badakigu krisiaren ondotik izan genuen beherapen izugarria eta egoera asko larritu zen. Badirudi edo esaten dute alde erdi guztietan, krisi hori bukatu dela eta amaitu dela, baina errealitatea da langabezi izugarrizko tasa handia dauzkagula, lanean dagoen jendea lan oso prekarioetan dago lan egiten, ordu gutxitan, salario oso soldata baxu-baxuekin, eta azkenean hori ez digu uzten hobera joaten, beti frenatzen gaitu hortan. Eta uste duzu gizarteak ezagutzen duela errealitatea, kontziente garela? Uste dugu askotan paso egiten dugula, zeren errezago da, eta errezago da guztiontzat, gure bizitza egitea, eta ez bazaigu tokatzen justo ondokoa edo familiar bat, paso egitea, ez? Baina gero eta kontzientzia handiago hartzen ari du gizartea, eta horretarako baita lan egiten dugu guk, ez? Kontzientzia hori zabaltzeko, eta errealitatea zein denak ikusteko, eta aldegun heinean, bakoitza bere laguntza eskaintzea, ez? Alduen toki guztietan edo alduen pertsonei. Eta egin dituzuen jarduera hauetan, jendearen harrera nolakoa izan da? Aurten hori egin dugu zineforum bat, egin dugu bai Tuteran, bai Iruñan, errepikatu dugu pelikula berdina, eta hori zen pixkat nobedadea guretzat, zeren beti izaten ditugu hitzaldiak edo gauza serioagoak, serioagoak, baina aurten aposto egin dugu zineforum bat egiteko, ez? Eta gutxi gora bera, 50 pertsona inguru Tuteran, eta Iruñan gutxi gora bera pixka bat gehiago pertsona egon ziren, eta pelikula ikusi ondoren, pelikula ditzen zen Jo Daniel Blake, eta pelikula ikusi ondoren ideia zen dialogo bat egotea, ez? Eta, parte hartu zuten pertsona bastante, eta interesgarria izan zen, sortu zen hor debatea eta guztiz. Oso konten gaude. Eta gero egin genituen jornada horiek, teknikoagoak zirenak eta goize zirenak Iruñan eta arratsalde batez egin genituen Tuteran. Eta gutxi gora bera uste dute pertsona apuntatuta zeudela bakoitzean, eta hori artera ziren nahiko ondo gure ustez, oso konten gaude. Eta pobreziaren arazo hau konpontzeko edo behintzat, ez dakit nola esan, leguntzeko, zen neurriak uste duzu hartu beharko zirela? Gehien aipatzen dugun neurria beti da berdina, baina azkenean inbertsio ekonomikoa beharrezkoa dela uste dugu. Arazo hau guztion arazoa da, ez bakarrik sufritzen duten, lehen eskuz sufritzen dutenena, baizik eta gizarte osoaren arazoa da. Eta ez badugu inbertsio ekonomikoa egiten, bai udaletxetatik, bai gobernuetatik, arazo honekin jarraituko dugu betirako. Orduan, guretzat garrantzitsuena da hori, ez? Inbertsio ekonomikoa egitea, inbertsio ekonomikoa esan nahi dugu, jendea kontratatzea, proiektu berriak egitea, eta azkenean arazo hau aurrean jartzea, ez? Edo printzipioa izatea. Baina bestalde baita, esan dezakegu, gizarte osoaren laguntza behar dugula, ez? Ez da bakarrik gobernuak edo udaletxeak egitea inbertsioa, baizik eta pertsona guztiak egin dezakegu zerbait, ziur aski, ondoko auzokidearen gatik edo ez dakit, ez? Ez da bakarrik diruaren gauza, baizik eta laguntza ematea, ez? Eta pixkat empatia hori izatea ondoan daukagun guztiekin, ez? Beraz, norena uste duzu denon ardura dela? Bai, argi daukagu denon ardura dela. Badaukagu guztiok ardura exigitzea gure gobernu edo gure politikoei inbertsio horiek egitea, azkenean gure dirua da, eta zer egiten dugun edo zer egin nahi dugun diru horiekin eska dezakegula, baina baita egunerokotasunean egin dezakegu milaka gauza,
bai pertsonengandik, bai lurraldearengandik, bai inguruarengandik, ez? Orduan, gure animoa da beti hori, ez? Guztiak egin dezakegu zerbait, beraz, animatu zaitezte, gauza hori txikia gutxienez, egitea, ez? Eta zer behar da hori, animo hori emateko edo? Azkenean, Pausu hori emateko? Da, errealitatea ikusi. Lehen esan dugun bezala, ez dugu ikusi nahi askotan, ondoan daukagu realitate hori, eta ez dugu ikusi nahi errazagoa delako gure bizitza libre egitea, ez? Baina arreta hori jartzea da garrantzitsuena, ez? Begiratzea ondo, zer daukagun ondoan, eta pentsatzea egin den dugun gauza txiki hori onura ikaragarriak izan dezakela besteetan eta orokorrean gizarte osoan. Beraz, horrekin egotea beti, ez? Lelo horrekin, ez? Dena egiten dudan guztia izango da guztiontzat hobe, orduan. Hori da azkenean inpultso berena, eman dezakegun inpultsoriko berena. Eta zuek, pobreziaren aurkako sarean, zenbat pertsona zabiltzate hemen Nafarroan? Hori, sarean daukagu 30 entitate, eta bakoitza lan egiten du area ezberdinetan lan egiten dugu, 30 entitate horietan lan egiten dugu pertsona pila, ez dakitzen bat garenek zehazki, baina hori, arlo guztietan lan egiten dugu, ez? Bai etxe bizitzaren inguruan, bai etxea ez duten pertsonekin, bai banko de alimentos dago adibidez sartuta sarean, edo hizkuntzan, ez? Hizkuntza ez formalean edo horretan, azkenean abarkatzen dugu pobreziaren alderdi guztiak edo gehienak saiatzen gara. Eta zuen, badituzue voluntarioak edo adibidez norbaitek lagundu nahiko balu? Bai. Arazorik gabe, entitate guztietan edo gehienetan gutxienez badago voluntariotza egiteko posibilitatea. Hoberena da gure sare sozialetan sartzea, Red Pobreza da erderaz webgunea, eta hor sartzea eta begiratzea ze entitate parte hartzen dugun, eta bakoitza hori badauka bere sarea, badaukagu arlo ezberdin asko, eta animatzen dugu guztiok parte hartzera. Eta ez badugu zehozera informalizatea egitea, zeren ez daukagu denbora edo badaude milaka forma ezberdin parte hartzeko, bai voluntariotza egiten, bai diru donazioak egiten, baina bai ondoan daukagun auzokideari galdetuz zer behar duen. Beraz, ez da beharrezkoa, izugarrizko pausoa ematea hasieratik, gutxi bat laguntza txiki batekin hasi eta gero aurrera egin. Eta behin hilabete hau bukatuta, baduzue beste proiektu edo jardunaldi horrelaren bat antolatuta? Hori, beti da gaude mila gauzetan, bai, hilabete honetan badaukagu hori aktibitate gogorrak, eta gero urtean zehar jarraituko dugu egunerokotasunarekin. Azkenean gure ideia beti da sentsibilizazioan egotea, eta horretan lan egiten dugu, urte osoan zehar. Esan dugun bezala, aurrengo hilabetean aurkeztuko ditugu pasaden urteko datuak, pobreziaren inguruan, eta orduan, hor datu horiek prestatzen egongo gara, eta azalduko ditugu, hori, azkenean sentsibilizazio kanpaina bat eginez horren inguruan. Eta gero, hasiko gara presupuestoekin eta aurrekontuekin, eta politikoei, baita pobreziaren inguruko proiektuak aurrera eramateko, eta aurrengo urtean jarraituko dugu dinamika honekin. Eta uste duzue zuen lana geroz eta indartsuagoa izango dela eta helburuak nolabait lortzen zabiltzatela? Bai, helburu txikiak lortzen dira, eta egunerokotasunean ikusten ditugu helburu horiek, ez? Kontzientziazio gehiago eta baita inbertsio gehiago politikaren aldetik. Baina datuak hala erakusten digute hau ez doala aurrera, ez? Aldaketak handiagoak izan behar dira eta urgentea da gainera, zeren errealitatean pertsona horiek izugarri sufritzen ari dira eta hau lehen hartu behar dugu, eskutik. Orduan, aldaketak badaude, baina gure ustez, edo beti pentsatzen dugun bezala, motelak dira. Orduan, azkarrago egin behar ditugu aldaketak eta inbertsioa handiagoarekin. Oso ongi ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ala? Nada, hori, animatzea parte hartzera, geratzen zaigu oraindik 30ean daukagu azkeneko hitzaldia, hori izango da goizean, Kondestable Palazioan, eta animatzea parte hartu nahi duen edozeini, bisitatzea. Gure webgunean egongo da
datu guztiak, hasi que begiratzea eta animatzea. Ba, mila esker. Bai, eskerrik asko zuei baita. Bueno, gaur gurean dugu Irati Goikoetxea, bizikidetza atalburua eta bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusikoa. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi esan dut zure kargua, Ondo esan dago, bai. Ez da horre oso, erresa da, baina luzea da, ez? Baina ondo esan dago, bai. Eta zein da zure lana horrela modu motzean edo? Atal asko ditu, ez? Ikuspegi asko ditu, baina, labur esatearren, gizarteari begira gai hauetan bake kulturan, giza eskubideekiko errespetuan, bizikidetza indartzeko atal hauetan gizarte mailan sentsibilizazio jarduerak eta bultzatzea, aniztasun planak indartzea, eragitea gizarteko estamentu ezberdinak, ez? Bai eskolak, bai udalak, bai aisialdi taldeak pixka bat gizarte bezala bere osotasuan bake bizikidetza eta giza eskubideen kultura indartu dezagun eta gizarte hobeago bat egiteko lanean denok parte izan gaitezen. Eta oraintxe baduzue programa bat, ez? Ikastetxeekin edo lan egiteko? Bai, ikasturte hasiera honetan martxan jarria dugu azkeneko 4 urte hauetan, aurtengoa izango da 4. edizioa eta bada bakea eta bizikidetza lantzen duten eskolak programa ikasturte hasiera da eta oraintxe izena emana dute ikastetxeek eta hemendik aurrera jarriko dira martxan gu proposatzen ditugun programa horretan proposatzen ditugun tailerrak eta jarduerak. Eta ze jarduera eta proposatzen dituzue? Urtetik urtera indartzen joan den programa bada, asko dira parte hartzen duten ikastetxeak eta ikasleak eta urteetan aurrera egin ala asko dira jaso ditugun balorazioak eta ahotsak eta horiekin guztiekin programa berazten joeten da ez. Azken batean kontuan hartu behar dugu iaz arte, aurten arte, 23.500 ikaslek parte hartu dutela, 112 ikastetxek, eta urtengorako ere izena emana dutela dagoeneko 12.300 ikaslek eta 76 ikastetxek, ez? Beti dira errepikatzen diren ikastetxeak eta beti dira programara sartzen diren ikastetxe berriak. Azken batean lantzen ditugun gaiak badira giza eskubideekiko begirada zabal bat, indarkeriari gabeko guneak indartzea, bizikidetza sustatuz, batez ere sareari begira, ikusi dugu kezka handia dagoela gurasoen artean, irakasleen artean, ze erabilera egiten zaion sareari, ze erabilera egiten zaion interneti, eta denok uste dugu 21. mendean erraminta oso eraginkorra dela, baina erraminta horrek ere sortzen ditu indarkeriazko guneak eta guri dagokigun honetatik hori sustatu nahi dugu, ez? Indarkeriari gabeko erabilera bat izan dadila sarearena ere. Lantzen ditugu gatazkak eta bideratzeko ikuspegi positiboak, lantzen dira jarrera berbal ez violentoak, ikus ditzagun aukera hauek, gatazkak sortzen diren egoera hauek, modu positiboan zerbait ikasteko, horietatik zerbait ikasteko egoerak izan daitezela. Lantzen ditugu jolas kooperatiboak, lehiakortasun hortatik eta lehiakortasun horrek sortu ditzaken gatazka horiek ekiditeko jolas kooperatiboen ideiak eta planteatzen dira. Lantzen dira antzerki forunak, aniztasun kulturarteko aniztasuna lantzeko adibidez, gure lanetako bat hori dalako, ezta? Aniztasuna balioan jartzea eta etnia, arraza, sexu, jatorri ezberdintako edozein pertsonak errespetatuak eta baloratuak izan daitezen talde aberatsagoak egiteko eta hori guztia lantzeko antzerki forunak egiten dira. Eta gero horretaz gain formazioa ere bai gurasoi eta irakaslei begira. Guztiak dira tailer esperimentalak, metodologia sozioafektiboa erabiltzen dutenak, ideia da pixkat
ikasle bakoitzak, guraso bakoitzak, irakasle bakoitzak, bere emozioak eta sentipenak ezagutza identifikatzea eta besteenak ezagutza identifikatzea eta errespetatzea. Eta hortarako bilatzen dute tailer hauek ikaslek modu aktiboan parte hartzea, egoera ezberdinetan bere burua ikustea, sentitzea, zer sentitzen den egoera ezberdinetan, hausnartzea, eztabaidatzea eta hortik ondorioak ateratzea ikasgela ederrago bat sortzeko, herri ederrago bat sortzeko, eta gizarte eta mundu ederrago bat sortzeko. Pixkat begirada hori ere ikasgelatik atera nahi izaten dugulako. Ulertzen dugu eskola herriaren parte dela, eskolan ikasle pertsona asko daude, elkar bizi behar dutenak, baina pertsona eta ikasle horiek ere herriko parte dira, eta herri horiek gizarte zabalago bateko parte dira, eta elkartzen diren horietan jakin ondokoarekin harremantzen, ondokoa errespetatzen, ondokoak dituen ezaugarri horiek balioan jartzen, eta hori dena lantzen duguna. Eta berez, programak nola funtzionatzen du? Eskola bakoitzak esaten dizue ze interes duen edo nolakoa da prozesua? Beraiei gure eskaintza iristen zaie eta eskaintza horretan garbi dago ze gai ezberdinei erantzuten dieten gure tailerrek. Ikastetxe bakoitzak duen interesaren arabera tailer jakin bat eskatzen du, tailer bat baino gehiago eskatzen ditu arrazoi ezberdinengatik, gehienek prebentzio modura. Guk ere ulertzen dugu sentsibilizazio lanketa horrek prebentzio modura balio handia duela. Beste ikastetxe batzuetan detektatua dituzte behar batzuk eta hori erantzuteko ikusten dute tailerren bat egokia dela, propio hori eskatzen dute. Eskaera egiten dute aipatutako gai ezberdin horietako bakoitzari erantzuten dion tailerrak eskatuz, eta horri erantzuten saiatzen dira. Eskaeraren gehiengoari erantzuten zaio, ikastetxe guztiei erantzuten zaie, ikastetxe guztietara iristen gara, baina kaso ikasleren batek tailer bat baino gehiago jasotzeko eskaera izan baldin badu, saiatzen gara zabaltzen, banatzen hori ikastetxe guztietara eta ikasle guztiengana iristeko. Eta daramatza zuen 4 urte hauetan, jasotzen dituzuen eskakizunak aldatu dira, ala gutxi gora bera berdinak dira? Gora doaz ez, orain dela 4 urte programa hau abian jarri zanean, zerbait berria zen, eta pilotaje modura ez, abiatu zen ere ikusteko pixkat, ze emaitzak izan zitzakeen, nola jasotzen zen, eta ze balorazio egiten zen, eta lehenengo aldi hartan, kopuruak handiak izan zen, 40 bat inguru ikastetxek parte hartu zuten, da ordutik eskaerak gora egin du ez, 50 baten bueltan bigarren urtean, eta iaz ja 60ko langa hortara iritsi eta urten ere 66ko hortara ez, eta ikasle kopuruak gora egin du nabarmen. Seinale ona da, balorazioak oso onak izaten dira ikasturte bukaeran, proposamen berriak ere iristen dira, eta gure lanari dagokionez oso eskertuak ez, evoluzio horretan asmo delako beti hobetzen joatea, ideia berriak sortzea, eta pozik alde hortatik. Eta gaien inguruan, esan nahi dut ikastetxeak gehien kezkatzen dituen bizikidetza arazoak edo, aldatu dira edo zeintzuk dira, zakit esaten jakingo zenuken? Nik esango nuke nahiko orekatua dagoela, egia da, tailer hauek iristen dira ikasleengana, eta iristen dira gurasoengana, eta iristen dira ere irakasleengana. Sarearen gaiak asko kezkatzen ditu orokorrean gurasoak eta irakasleak, euren seme-alabei eta ikaslei begira, sarearen erabilera horrek, eta bada gai bat eskaera handia duena. Baina horretaz gain, beste guztiek ere, dagoeneko nik uste ulertua degula, ikasi behar degula beste modu batean jolasten, azkenean ikastetxetan ere jolas espazio ezberdinak daude, eta irakasleek detektatzen dituzte egunerokoan espazio horietan sortzen diren gatazkak, eta horiek bideratzeko ikasi beharko genuke gatazka horiek beste modu batean bideratzen, edo ikasi beharko genuke gatazka horiei aurre hartzen, eta aurre hartzeko modu bada kaso beste modu batera jolasten ikastea. Orduan, gai ezberdinek sortzen dute erakartasun hori edo behar hori lantzeko. Giza eskubideen gaiak ere
eskaera asko izaten ditu, dagoeneko konturatua garelako, geure buruari begiratzeaz gain, gelako bestei begiratu behar diegula, baina gizartera ere gelako lau paretetatik, hormetatik kanpo ere begiratu behar diogula gizarteari, begiratu behar diogula munduari, munduan zer gertatzen den ulertu behar degula, guztiak ez direla gu bezala bizi, zer egin dezakegun gu hobeto egoteko bai, baina besteak ere hobeto egoteko. Orduan, oso gai ezberdina dira, muinean denek dute kontu bera ez, errespetua, aniztasun hori balioan jartzea, baina gaiak beraiek ezberdina dira eta eskaera aldetik parekatuta jasotzen ditugu eskaerak. Eta tailer hauek zenbat irauten dute? Zer dira, egun batekoak, ala astea, ikasturtea? Denetik dago pixkat, gehienak 2 orduko tailerrak izaten dira, egun bateko bisita izaten da, baina badira, sarearen kasuan adibidez, 2 momentu ezberdinetan egiten diren bisitak. Gaur 2 orduko tailerra egiten da, eta hemendik denboratxo batera, gaia indartzeko, askotan ariketak uzten direlako gelan bertan lantzeko, ariketa jarduera jakinen bat uzten da praktikoren bat egiteko, eta bueltan, hemendik denboratxo batera, berriro bisita hori jasotzen dugu, egindako lanketa horren bueltan, eztabaida egiteko, hausnarketa egiteko, eta zer landu dugun pixkat ikusteko. Aurten lehen aldi bezala eta hobetze bideo horretan ere, orain arte solteak genituen jolas kooperatiboen gaia eta gatazkak modu egokian bideratzeko gaia elkartu egin ditugu, eta 2 orduko saio solteak izan ordez, sortu dugu 4 orduko saio bat, 2 momentu ezberdinak egiteko eta pixkat gaia ere indartzeko. Irakaslearekin egiten den formazioa izan daiteke luzeagoa edo laburragoa, hilabetetan luzatu daitekena edo 2 arratsaldetan egin daitekena. Orduan, aukera ezberdinak badaude. Norantz goaz, gure nahia da pixka bat lantzen dugun hau ez dadila egun bakarreko zerbait soltean bihurtu, ez? Gero ikastetxeak ardura hartu dezala guk abiatutako, edo gurekin batera abiatutako bideo hori beraiek jarraitzeko, ez? Gaiari jarraipena ematekoa. Jakin badakigu askok egiten dutela, bai horretan ikastetxetan oso gauza ederrak egiten dira, oso gai aberatsak lantzen dira, eta gai hauetan ere nahiko genukena da modua asmatu ikastetxeak berak gure laguntzarekin eta gure eskua hor dutela jakinik, baina beraien kabuz, beraiek ardura hartzea, elkarrekin abiatutako bideo, beraiek eguneroko horretan naturaltasunez lantzen jarraitu dezaten. Alde horri begira, aurten ahalegin egingo dugu, lehenengo aldi modura ikasturte bukaerara begira, nahiko genuke ikastetxe bakoitzak txikia bada ere proiektu txiki bat lantzea, tailer hauetatik abiatutako gaia landuz, ez izan daiteke poesia errezitaldi bat egitea, edo mural bat egitea, edo ikastetxe barneko proiektu txiki bat sortzea, eta gero guk lagunduko geniekena da horri ahotsa jartzen, ez? Hau da, gizarteratzen. Iruditzen zaigu gizarteak jakin behar duela eskoletan, hezkuntza komunitateek, bai ikasleek, irakasleek eta gurasok elkarlanean gauza oso ederrak egiten dituztela, bake bizikidetza eta giza eskubide lanketak egiten direla, eta oso ondo egiten dutela, ez? Eta pixkat pentsatzen ari gara nola egin horri guztiari ahotsa jarri eta gizarteratzeko ikasgeletan egiten dan hori. Eta sentitzen duzue helburuak nolabait lortzen direla tailer hauekin? Alagian epe luzeagoa behar da ikusteko benetan funtzionatzen duten zakite? Bai, karo, helburuak ezberdina dira, ez? Momentukoan ikustet lortzen dela. Erabiltzen den metodologia oso ezberdina da, eguneroko ikasgeletako metodologiatik oso ezberdina da, ez? Oso praktikoa da, oso esperimentala da, ikasleek bereik bizipenetan, ez? Jartzen dira eta hori hausnartzen jartzen dira. Eta hori oso ondo baloratzen dute irakasleek eta hori balioan jarriz, nahiko esanguratsua da hurrengo urteetan eta ikasturteetan eta eskaera egiten jarraitzea, ez? Gainera aipatzen dute, beharra badago halako gehiago egiteko ere, eta planteatzen dituzte eta proposatzen dituzte gai berriak, ez? Eta pixkat hori ere hausnartzen ari gara, gai abanik hori nola zabaldu.
ikasle, irakasle eta guraso hobeagoak garela eta poliki-poliki hobetzen ari garela, pertsona bezala, gizarteko hiritar bezala, hori epe luzeragoko azterketak egiteko modukoa da. Ez hau gure azkenean egiten diren beste egitasmoen artean bat gehiago da, ez? Hobetze horretan eta aberaste horretan zalantzari gabe nik uste laguntzen duena, ez? Guk apostua handia egiten dugu eskolekin, uste dugu oinarria hor dagoela, txiki-txikitatik lantzen, hausnartzen hasi behar gerala gai hauen inguruan, konpartitzen ingurukoekin, eta hor apostu egin behar dela, ez? Eta ez ikasleekin bakarrik, baizik eta ikaslearen inguruko zirkuluarekin ere bai, ez? Familiekin eta irakasleekin, ez? Ulertzen dugu azkenean eskola badela herriko gune bat gehiago, gune garrantzitsu bat gehiago, eta herri mailan integratuta egon behar dela, ez? Alde hortatik, txiki-txikitatik hasten dira, gure programak erantzuten dio lehen hezkuntzako lehenengo mailako ikasleek ere parte hartu dezakete, jolas kooperatiboen gaiarekin hasita, eta unibertsitatean ere egin izan ditugu antzerki forunak, eta hor tartean dauden ikasle guztiek dute aukera lanketa hortatik igarotzeko, ez? Horrekin bakarrik ziur aski ezin gaitezke oso urrutira iritsi, baina horrek ere pisu handia daukala uste dugu eta beharrezkoa dela egiten diren balorazioengatik eta jasotzen diren ebaluazioengatik. Eta adibidez, gurasoek erakusten dute interesa parte hartzeko tailer edo programa honetan? Bai, asko dira eskatzen diren tailerrak ere. Gai ezberdinei lotuak, gehienak sareari lotuak bai, lehen aipatutako kezka hori badagolako, baina gatazken bideraketa egoki positiboaren tailerra ere egiten da gurasoen artean. Gure apostua bada, lehen aipatu bezala, gai hauek indartzea eta indartzeko modu bada, nire seme-alabak ikasgelan honen inguruko tailerra egin badu, eta nik nire kabuz familien arteko tailer horretan ere parte hartzen badin bat, gai hori ziur aski etxera joango da, ez? Eta gai hori ziur aski indartu egingo da ikasgelatik kanpoko espazio horretan ere, ez? Orduan, nik uste oso apostu hau ederrak izaten direla, gai baten bueltan ikasleek, irakaslek eta gurasoek parte hartzen dutenean. Iaz ikastetxetako batek proposamena egiten zuen, eta aurten ziur aski pilotaje modura ere probatuko dugu, zergatik ez arratsaldeko gurasoek egiten duzen tailer horietan, ikasleek ere parte hartu, ez? Seme-alabek ere parte hartu eta tailerrak antolatu elkarrekin, ez? Espazio horiek, hausnarketa horiek elkarrekin konpartitu helduen eta gaztetxoen artean, eta beti hausnarketan gabiltza, ideia berriekin noraino irits gaitezkeen ikusteko. Beraz, aldaketak egiteko prest, ez? Eta aurrera beti aurrerago begira. Halako programetan uste irekitasuna izan behar dela eta evoluzionatzeko, modu positiboan evoluzionatzeko begirada eta burua irekiak izan behar ditugula, eta beti irekiak eguneroko horretan tailerrak egiten ari diren aldetik eta tailertan parte hartzen ari diren aldetik balorazioak eta ebaluazioak eta proposamenak eta ideiak jasotzeko. Azken batean denon arteko apostua da gizarte hobeago bat eraikitzaena, eta alde hortatik bakoitzak alde egun hortatik aletxo jartzen badugu hobe. Ez dakit zerbait faltatu izan den esateko edo hemen utziko dugun? Horten berrikuntza modura ere, tailer hori ez gain bi erakusketa ere ikastetxetan erakusgai jartzeko aukera izango dute ikastetxeak, eskatu dute, badabiltza dagoeneko herriko kulturretxetan edo herriko kultur espazioetan guk antolatutako bi erakusketa, bata eskolara bideak eta bestea bakegintza feministaren 100 urte, batak kontatzen du mundu mailako 10 istorio kontatzen ditu, 10 neska mutilen istorioak eskolara joateko dituzten zailtasuna jartzen ditu agerian, hezkuntza eskubidea balioan jartzeko, guk ze
privilegioak ditugun balioan jartzeko, eta beste batzuk zailtasunak izan arren, zailtasun horiei aurre nola egiten dieten ikusteko, ez? Badabiltza herri ezberdinetan, eta kulturretxetara ere ikastetxeek dagoeneko bisitak egiten dituzte, hori ere, elkarlan horretatik, udala, ikastetxea, sinisten dugulako herria bere osotasunan landu behar dugula, ari dira lanketa hori egiten, baina erakusketa ikastetxera bertara ere eraman daiteke. Eta bestetik, badago nazioarte mailan dagoeneko 105 bat urte dituen emakumeen elkarte bat, bakearen eta askatasunaren aldeko nazioarteko emakumeen liga, WILF izenekoa, eta badago erakusketa bat antolatua, beraien 100 urteko bizitza hori kontatzen duena. Hau ere dagoeneko herriz herri dabil, eta ikastetxek ere beraien ikastetxetara eramateko aukera izango dute, eta dagoeneko zenbaitek eskatu dute. Orduan badira, beste formatu bat lanketa horretatik edo bisita horietatik joku asko ematen dutenak gai horiek ere zukutzeko. Ez direla bakarrik tailerrak, ez? Oso ongi, mila esker guzti hau kontatzeagatik, oso interesgarria izan da benetan. Aipatu daiteke ere, labur-labur. Tailer hauetara ez dela mugatzen eskolekin egiten dugun lana. Izena ematen dute urtean zeharreko tailer hauetan parte hartzeko, baina gero urtean zehar badira momentu ezberdinak eskolekin lanean jarraitzen dugunak. Hor badago lehiaketa potente bat 2 edizio izan dituen, eta aurten 3. izango duena 2020an, aniztasunaren inguruan lantzen duguna, eta horre ikastetxe asko parte hartzen dute, tailerretan parte hartzen dutenetako batzuk bai, baina horietatik kanpoko beste batzuk ere bai. Eta gero giza eskubideen nazioarteko egunaren bueltan ere, gizarte mailan aste oso bat antolatzen dugu jarduera ezberditekin, eta beti eskolak presente izaten dugu, hezkuntza beti izaten dugu presente, eta beti proposamen horien artean lehen hezkuntzari zuzendutako edo bigarren hezkuntzari zuzendutako jardueraren bate antolatzen dugu. Eta gure urteko lanketa horren barruan ere apiril inguruan beti egiten dugu jardunaldiak bake eta bizikitzaren inguruan, eta jardunaldi horietan ere izaten dira orokorrean gizarteari irekitako jarduerak edo tailerrak edo hitzaldiak edo izaten dira, baina horietan espezifikoki eta bereziki hezkuntzari zuzendutako saioak antolatzen ere saiatzen gara. Orduan, tailer hauetatik kanpo, ikastetxe barruko tailer hauetatik kanpo saiatzen gara ere ikasle horiek gizarteratzen eta herri mailan edo hiri mailan antolatzen ditugun jardueretara erakartzen beraiei bideratutako jarduerak antolatuz. Mila esker, lan handia egiten dut. Lan handia da, baina lana oso polita da. Ez da egiten dugun lan bakarra, baina hezkuntzarekin lotutako hau oso polita da, oso beharrezkoa den neurri horretatik, ez? Eta oso motibagarria da, eta egia esan motibagarria da oso eskertu ere badelako, ez? Ikasleen aldetik eta baita irakasle eta zuzendaritza taldeen aldetik oso eskertua da eta oso beso zabalik jasotzen dituzte halako proposamenak. Azken finean etorkizuneko gizartea osatuko dute. Hori da, eta hortan sinisten dugu, ez? Etorkizun hobeago bat eraikitze horretan, beraiek izango dira etorkizuneko protagonistak, eta gu bidelagun izan baldin bagaitezke, hoxe da gure lana. Mila esker, etortzeagatik, ongi izan. Eskerrik asko. Lehenago gaurkoaz amaitutzat emango dugu gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik. Orain, Jose Mari Pastor Elgorriagaren kuadro esposaketa baten irudiarekin utziko zaituztegu Aterrabiako kulturetxean kokatutakoa. Mila esker eta asteburunan pasa.